Arratsaldean guzti hori eta ongi etorri. Eukaristi honetan hasten dugu urteko jairik nagusiena, Pasko hirugarrena. Jaunaren ekaldi heriotz eta piztueraren ospakizuna. Ostegun santuz, Jesus bere ikasleekin bildu zen azkenekoa izango zen afarian. Gaur gu jaunaren mahai inguruan biltzen gera. Herriaren erdian kristau fededunen elkarten gera eta horregatik elkarte bizi harrera honekoa eta solidarioa izan nahi dugu. Ezinbestekoa dugu, hainbeste sufritzen ari den munduan Kristoren gorputza osatzen dugununtzako Jesus jaunaren errukiaren testigu izatea. Berak Kristoren gorputz egiten gaitu hemen azkoitian. Bere inguruan biltzen garen bakoitzean elkarten gera, maitasun elkarte. Hasi dezagun bada Eukaristia hau abestuaz, bihotz batez alkarturik. Bihotz batez alkarturik, zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aldarea aurkitzen da Kristau alaitasuna, Kristau alaitasuna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Bihotz batez, berriz. Bihotz batez alkarturik, zugana gatoz jauna, zugana gatoz jauna, emaiguzu zure argi grazita maitasuna, entzunarren jauna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsaldeo Kristau zenideok, jaunaren afariko ostegun santuko Eukaristia ospatzera etorri zeratenak. Ongi etorri eta gozatu dezagula Eukaristia doai handi bat dugu. Maitasunaren ezaugarri eta beti ohi deguneran eta gaur ere bai, beti Eukaristiaren hasieran jaunari barkamena eskatzen diogu.
Ez bai gera, Jesusen ikasle beti ere koherenteak, ez da. Beraz ba, jaunari eskadie zaiogun apalki gure huts egiten eta gure pekatuen barkamena. Jesus jauna, bizitza emateraino maite gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna, Jesus jauna, zenide bezala elkartzen gaituzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, zure errukia zera birritzen gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Eta erruki dakigula jainko guztiz ona. Eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te. Adoramus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuo. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus. Un solto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko aita, zure semeak bere burua heriotzara eman aurretik, betiko itunaren opari berria utzi zion Elizari. Haren maitasun ageri den afaria ospatzera bildu gaituzu gaur hemen. Egizu misterio handi hau ospatzean, maitasunez eta bizi berriz bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean,
jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Esodo liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zien Moisesi eta Araoni Egipto aldean. Hil hau izango duzue hilik handiena. Urtearen lehenengo hila izango duzue. Esaiozue Israel herri osoari, hil honen 10ean guztiok bildots bana hartuko duzue. Familia bakoitzak eta etxe bakoitzak berea. Eta bildotsa jateko familikoak aski ez badira, deitu auzoari eta bildu behar adina lagun. Bakoitzak bere zatia jango du, guztia bukatzeraino. Bildotsa akatsi gabea izango da, aharikoa, urtekoa, naiz arkume, naiz antxume. Bizirik eukiko duzue hilaren 14 arte, eta Israeldar guztiek ilunabarrean hilko dute. Odola hartu eta igurtziko dituzue, jan duzuen etxeko atearen 2 zutoiak eta ateburua. Gau hartan, sutan errea jango duzue haragia, eta ogi legami gabea eta barazki garratzak. Eta era hontan jango duzue, gerria lotuta, oinetakoa jantzita, makila eskuan, ahal duzuen lasterrik jango duzue. Paskoa baita, hau da, jaunaren igarotzea. Gau hartan, ni Egiptoko lurraldetan igaroko naiz, eta Egipto lurraldeko lehen ume guztiak hilko ditut. Bai gizonetan, bai abereetan. Eta Egiptoko jainkoei berena emango diet. Hala ni jauna. Zaudeten etxeetan, odola izango da zuen ezaugarri. Odola ikustean, aurrera igaroko naiz. Eta ez da zuenean herio zigorrik izango. Nik Egiptoko lurraldea jotzean. Egun hau, oroigarri izango duzue eta jai handi egingo diozue jaunari zuen belaunaldietan. Betiko jai egun egingo duzue. Jaunak esana. Eskoronezko kaliza, Kristoren odolean, elkartzen gaitu. Eskoronezko kaliza, Kristoren odolean, elkartzen gaitu. San Paulo apostoluak Korintotarrei. Zenideok, jaunagandik harturik daukat nik, neronek zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak, saltzekoa zen gauean, ogia hartu eta esker otoitza eginda, zatitu zuela eta esan zuen. Hau nere gorputza da, zuentzat ematen dena. Egizue hau nere oroigarri. Era berean, kalizarekin ere afalondoan hitz hauek esanez, kaliza hau itun berria da, nere odoletan. Egizue hau edaten duzuen bakoitzean, nere oroigarri. Beraz, ogi hontatik jaten eta kaliza hontatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza adierazten duzue.
bera etorri arte. Jaunak esana. Zuti prestatzen gera, evangelio entzuteko, hau bezuaz, elkar maite dezagula, zuk maitatu bezala. Elkar maite dezagula, zuk maitatu bezala. Elkar maite dezagula, zuk maitatu bezala. Jauna zuekin, Eta zure espiritu. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik, Aitza zure jauna. Pasko jai aurrean ikusi zuen Jesusek etorri zitzaiola mundu honetatik bere aitarengana joateko ordua. Eta munduan zeuden beretarrak maite izanik azkeneraino maitatu zituen. Afaltzen ari ziren ordurako etsaiak barruan sartu zion Simon Iskarioteren seme Judasi Jesusen saldukeria egitea. Jesusek jakinik aitak gauza guztiak eskura eman zizkiola, jangoikoaren gandik zetorrela eta jangoikoaren gandik zijoala, jaiki zen maitik, erantzi zuen soin gainekoa eta esku zapi bat harturik bere gerrian lotu zuen. Gero, ontzi bat urez bete eta ikaslei oina garbitzen hasi zitzaien, eta gerrian zeukan eskuzapiz lehortzen. Pedroren gana iritsi zenean honela esan zion, jauna, zu neri oina garbitu? Eta Jesusek, zuk ez dakizu orain, nik egiten ari naizena, geroago ulertuko duzu. Pedrok, zuk ez didazu neri behin ere oinik garbituko? Eta Jesusek, garbitzen ez bazaitut, ez duzu zer ikusirik nerekin. Simon Pedrok orduan, jauna, ez oinak bakarrik, baita eskuak eta burua ere. Jesusek erantzun zion, garbitua hartu duenak ez du oinak besterik garbitu beharrik. Erabat garbi bai dago. Zuek ere garbi zaudete, baina ez guztiok. Bai baizekien zeinek salduko zuen. Horregatik esan zuen, ez zaudete garbi guztiok. Oinak garbitu zizkienean, soin gainekoa hartu eta berriro mailan eseririk honela esan zien. Bai aldekizue zer egin dizuedan. Zuek maisu eta jaun esaten didazue, eta ondo esana da, hala naizta. Maisu eta jaun izanik, oina garbitu badizkizuet, zuek ere elkarrik oina garbitu behar dizkiozue. Jarraibide eman dizuet, nik zuei egin diezazuedan, zuek ere egin dezazuen. Jaunak esana, Eskerra zure jauna.
Vatikano bigarrenaren konzilioaren dokumentu batek Elizarekikoa, ezta, Eliza munduko argia deitzen den Lumen Gentium deitzen den dokumentuan hasieran esaten da, hitz hauek esaten dira. Eliza jainkoarekin dugun barne batasunaren eta gizadi osoaren batasunaren sakramentu bezalakoa edo ezaugarri eta tresna da Kristorengan. Eliza beraz, gizadiaren erdian, Eliza ez da dena, ez da. Eliza da sakramentu edo ezaugarri edo tresna, zena, jainkoarekin dugun batasunaren, maitasunezko harremanaren sakramentu, ezaugarri, tresna, baliabide, eragile. Eta baita ere, hori gizadi osoaren, batasunaren sakramentu. Ezta, ezaugarri eta tresna. Eta ederra da hori gauzak horrela konzilioak ondo ikusi zituen da hola ikustea gauzak. Eliza ez da dena. Eta ezin gera dana izan eta ez da gaude hortarako. Baina sakramentu gera hori bai, ezaugarri, ezaugarri gera. Eta tresna. Eta begira, ostegun santua ari gera ospatzen, jaunaren azken afariko ospakizun hura, ez da. Ostegun santua azkenean zer da? Eukaristia, ez da. Eta Eukaristia dugu hain zuzen sakramentu hori, ez da, sakramentu hori, bi gauz horiek adierazten dituena, hau da, jainkoarekin dugun maitasunaren ezaugarri. Eta aldi berean, senide elkartasunaren ezaugarri. Hori dugu Eukaristia. Eta Eukaristia hori horregatik da, ezaugarri eta eragile, eta tresna. Eta jaunak zederki bi keinu haietan, zederki lotu zituen, ez da, Eukaristia da, ogiaren zatitzea. Hau egin zazute. Nire oroigarri, ez da. Baina oinak garbitu, eta orduan ere, zuek beste horren beste egin zazute. Esan zuen, Eukaristia eta zerbitzua nola lotu zituen, ez da. Hau da, maitasunak eta zerbitzuak egin eta eusten du eta egiten du eragingarri sakramentu hori. Orduan bihurtzen da tresna, senide elkartasunaren tresna ere, ez da. Eta aurten hori dana esaten dugu, esaten dizuet gaur, oroituz egiten ari gerala Eliz osoan sinodo bat, bilera bat, hain zuzen ontaz gogoeta egiteko, ez da, Eliza bere izaeraz sinodala da. Eta hori esan nahi du, elkarturik bizi dela, elkartea dela, elkarrekin bidea egiten duen fede elkartea dela. Beraz, elkarte zena dela hain zuzen, Elizaren bereizitasun nagusiera. Elkarte zena, senide elkartasuna. Ze ezaugarri beraz eta ze sakramentu eder, ez da, Eukaristia. Duai handi bada, ez da. Eta adinean aurrera goazela, nahi bintze gertatzen zait, ez da gizueri. Adinean aurrera goazen neurrian, gehiago deskubritu, Eukaristia dela hain zuzen Jesusen eta jainkoaren maitasunaren presentzia, hori beharra dugu. Eta aldi berean, senide elkartasunaren sakramentu, eta hori ere munduak behar du.
Ez da, behar du. Horregatik esaten dut ze zaugarri eder. Eta ze suerte degun guk bizi iturri bihurtzen degunean Eukaristia. Gurekin dugu beti, jauna, hori da. Gurekin dugu beti. Gure zalantzak izango ditugu, geure galderak izango ditugu. Normala dan bezala. Ze garaiak, hain zaila bizitzen ari gara. Zenba galdera. Jaunak nahi izan zuen, ziurtasun hori eukitzea, egin ezazute hau nere oroigarri, nizuekin nago. Nizuekin nago. Zete bakarrik geldituko. Tamalez, esaten dut, gizakiok ez dakigu zenide elkartasunean bizitzen. Ez dugu asmatzen. Impresioa ematen du, hori igual begira da ezkorra da, ez dakite, baina impresioa ematen dit askotan ikuitzen dugun guztia bizitzako edozein arlo ikuitzen degula gizakiok, azkenean ondatu eta zauritu egiten degula. Ez da. Elizatik hasita. Elizatik hasita, ez da. Ondatu egiten degula. Eta ez berdin pentsatzen degulako. Ez. Ez ezberdina geralako. Ez. Hori ala behar du. Hain zuzen, Eukaristiaren alberdirik ederrenetakoa. Hori da, ezberdin geranak bat egiten gaituela. Ezberdina gera, baina bat egiten gaitu, gorputz bat, elkarte bat, elkarrekin bidea egiten degun elkarte bat. Batasuna. Hori ederra da, ez da. Baina edo zer gauza, hainbat gauza, ikuitzen, festak baldin badiare, bai, festak eta horri biltzen gira batzutan, ba hori, bai, bestea ez, istiluak, modu ontara, beste moduna ez, istiluak, eta festak dira, baina istiluak. Edo profesioak antelatu behar direla, eta sortzen dira baita ere, eztabaidak, istiluak, hola ez, hau bai, sortzen da. Familia, herrien arteko harremanak, harreman sozialak, politika bera, ez dakit. Edo zer gauza pentsatzen degula, ikuitzen dugun guztia, gizakiok, eskotan zauritu egiten dugu, hain zuzen, zenide elkartasuna. Hori zauritzen dugu. Izango da, elkarrik mokoka jartzen gerala, edo kapilismoak esaten dana, protagonismoak, edo nor gehiago kasten gerala, intolerantzia daukagula, nor izatearen goz eta egarri hori degula, danan gainetik egon beharra, eta gizer dan, baina hori impresioa, ikuitzen deguna, zauritu egiten dugu. Zorionez, badira, nola ez, badira, alderantziz, hainbat persona, fededun eta ez fededun. Baina elkar bizitzarako eragile zoragarria direnak, lagungarri handiak direnak, badira, baita ere, gure artean ebai. Gure artean ebai. Baita ere, zauri handi bada, indiferentzia, ajolagabekeria, ez da. Eukaristia bera, mespresatuta, askotan egiten da, ez da. Alboratu, ardurarik ez, da. Eukaristia bera, hain doai ederra. Bueno. Eta ederra da, Eukaristia ederra dugu, doai handi bat, baina kompromiso bat ere bada. Hau ez dugu inoiz ahaztu behar, ez da. Tresna da, eragile da, ez da. Batez ere, zenide elkartasunen eragile, eta jangoikoarekin dugun harreman estu horren eragile, adierazgarri, sakramentu. Beraz, ospatu dezagun, konbentzimentuz, baloratu dezagun, aprezietu dezagun, eta gure kristau konpromisoak eraberritu ditzagun. Zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena.
Sinisten den, sinisten den. Sinisten den, sinisten den. Eta gu garena, gure eliz izaera, apalki aitortzen dugu, baina horregatik hain zuzen jaunari bere laguntza eskatzen diogu. Munduko kristau guztien alde. Jesusek emandako maitasun agindua ahaleginez bete dezaten. Elkarrentzat zerbitzariagoak izanez, maitatuak izan direla gogoan izanik, eta gure mundu zatituan pake egile izan daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Erazatuak, erailak eta enfrentatuak bizi diren kristau guztien alde, eta egoera zailetan bizi diren kristau elkarte guztien alde. Sendotasuna eta poza, jaunagan eta gure elkartasunean aurki dezatela. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskari. Munduko herri guztien alde, gure herriaren alde bereziki. Jesusen maitasunari darion pakea goza dezaten, guztien arteko solidaritatea indartuz. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Behar zuen alde, bakarri daudenen alde, beren beharrean maitasunaren gozoa jaso dezaten, gure solidaritatean. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Maitasunik gabe etzita bizi direnen alde. Maitasunaren bizibide gozora etor daitezen. Maitatuak izan direla gogoan izanik. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristia hau ospatzen ari garenon alde eta Azkoitiko kristau elkartearen alde. Gure maitasuna eta solidaritza gaur egungo jente askoren zauriak sendatzera jarriko dena izan daitezen eta parrokiko talde guztien arteko zenide elkartasuna estuago izan dadin, eskadi ezaiogun jaunari. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zer ingo gera eta gaur momentu baten geldiune bat eginez, diru eskia egingo dugu, bitartean aldarea apaindu, bi ezaugarri, ez da? Zenide elkartasunara adierazgarri solidaritza da, beti egiten dugu, ez da? Diru eskia bateako besteako, bueno, hori da, ez da? Gaur, gure asmoa da, biltzen dugun dirue gaur, lur santuetarako kristauen alde izatea. Oso gaizki pasatzen aldi dira lur santuan. Eta Franziskotarren bidez bialduko diegu gure laguntzatxua, baina hortarako izango da gaurkoa. Eta bestetik, bitartean aldarea apaindu egingo dugu. Jesusen maila, mai inguruan gaude.
Egizu, jauna, parte ardezagula, sarri, sakramentu honetan, gure erospena gertaberritzen bai da, jaunaren opariaren oroigarri hau ospatzen dugun bakoitzean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotza, jaunak dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non aita beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna aita guztiz santu, Jesukristo, gure jaunaren bitartez. Beradegu egiazko eta betiko apaiz. Behin betiko eskaintza berria eratu nahirik, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun opari hau beraren oroigarri eskaintzeko. Horrela guretzat eskainitako gorputza jatean, indarrez betetzen gara, eta guretzat isuritako odola edatean, geure pekatuetatik garbitzen. Horregatik aingeru eta goiengeruekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osana, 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 zeruko hiernetan. Osana, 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 zeruko hiernetan. Santu zera bai, jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizi erazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zera beti eta beti, zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskaindakizun. Apalki beraz eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun, ogi eta ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Misterio hauek, berak agindurik egiten ditugun ezkero. Berak saldu zuten gau hartan, munduan ziren bereak maite izanik, azkeneraino maitatu zituen, eta afaltzen ari zirela, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien sanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan,
kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztiontzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria, eta hilen artetik piztea, eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, eskaintza bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan, zurekin paketu gaituen Jesu Kristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesu Kristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala, zuretzat betiko opari, zure aukeratuakin zerua iriz dezagun, lehenengo Maria guztiz doatzua, Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, eta apostolu eta martiri guztiek santuekin. Eta santu guztiekin badakigu hauen bitartez zure laguntza izango dugula non nahi eta beti. Gu zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztientzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Francisco gure aita santua, gotzai guztiak eta zurea dezun herri osoarekin batean. Entzun bihotzonez, zeure aurrean deitu dituzun familiak honen otoitzak. Aita guztiz ona, erakarri zeure gana mundu zabalean banaturik dabiltzan zure seme alabak, hildako gure zenideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak. Harritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz, ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen.
Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako gia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezero, ez gaitzatzutzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zure gospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen begira zure Elizaren sinismenari, eta munduan dagoen beharrari, eta zure gogoa daen bezala, eman munduari pakea, eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Ez diogu elkarri pakea ematen, baina, gaur, ustegun santua elkar maitesunaren eguna, nahi deguneran, eskua emanez, burukin nola eginez, saludo bat, baina elkarri eman diezaiogun pakea. Ona ba, Jesus jauna, berak utzi zigun bere gorputzaren agiri hau gu indartzeko eta sendotzeko. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez azuitz bat eta sendatuko naiz. Corpus Domini nostri, Jesu Christi. Kristoren gorputza. Amen.
korua ziziko. Sus maitease, azken afaria. Bestaldetik jotzen. Neak eman airi, ardota ogia, uretza zelari, hiltzeko aurrean, maitasuna zeuka, bihotza mendean. Urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu ontan, gurekin dagoena. Zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu ontan, gurekin dagoena. Gero, baina retiratu. Egin dezagun otoitz. Jauna, gaur ospatu dugun zure semearen afarian, indar berritu gaituzu. Egizu betiereko mailan ere, ase gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain, Kristoren gorputza gordeko dugu. Biharko elizkizunean haunartzeko. Sagrarioak beti Jesusen presentzia adierazten du. Eta Eukaristiarekin lotua dago. Eta dugu jauna beti hor dago guretzat. Dana bukatu eta gero emango ditut oharrak.
zaitu bihotzean, zeruetako jaun handia, egin igure alaria. O maitetazu ugaria, naretzat gehiegia. Tantum ergo sacramentum